Hombre, bani sartu nintzenean, gauzak ziren askoz ere rudimentarioagoak, ez? Ez zegoen hainbeste baliabiderik, guk lan egiteko modua geunkan askoz ere simpleagoa, orain gauzak askoz ere konplexuagoak dira, prozesuen bitartez egiten dugu lan, metodologia pilo ezberdin berriak erabiltzen dugu, zeikateak eta bat. Ni sartu nintzenean zan, oso egituratuta egoan dana, baina modu oso simplean. Gauzak ziren errezak, niretzat errezagoak. Ez geunkan orain dagozan baliabideak, beraz, hezkuntzaren oinarria zen ezagutzak barneratzea, ez? Ezagutzak horiek gero askotan ez geuntzen topatzen aplikazio praktikorik. Ni hemen ikasten sartu nintzenean, badanak ziren liburuekin taola, eta orain iPadekin horrela ibiltzen dira batez ere DBH-ko ikasleak. Orain dena liburu barik egiten da eta dena iPadetan erabiltzen da. Nintzenean hemen ikasle modura, behar bada zelai hori esan existitzen. Hor erdian egoan zuhaitz lerro bat eta dana zan lupetzezko zelaiak. Orduan ez egozan hainbeste, ez egoan atletismo pistarik eta hemen futbolerako zelai pare bat edo horrela egoan eta ez egoan besterik. Gero, barnean, laborategi hau adibidez barria da, ez deko zurte asko. Hemen dauzen gauzak, pasillo honetan dauzen gauzak, guztiz desberdinak ziren ni ikasle nintzenean hemen egozan batxilerreko gelak, goian egozan txikiak. Eta jantokia beste era batean egoan antolatuta. Baina azken aldi honetan mondan aldaketa gehiago izan da IKT-en inguruko baliabideen evoluzioa, ez da? Exigentzia maila eduki eta prozedura aldetik bai aldatu da. Orain askoz ere exigentzia maila arlo horretan gutxiago da. Gertatzen da beste exigentzia batzuk eskatzen dituzuei. Adibidez, portafolioa egitea, ordenagailu erabiltzea zeuen lanak egiteko, eta abar. Hortik ugari ditu egin da exigentzia maila, lehen hori esan eskatzen, ez eguen eta. Baina gutxitu egin da, bai egia esan, eduki eta prozedura aldetik bai gutxitu egin. Nik uste dut bide honetatik goazela, gauza gehiago egin behar dira, pertsonen gaitasunak eta pertsonen ezaugarriak ez dira dana berdinak, eta bakotxa balio dugu, edo balio dau, gauza baterako. Nik botako nituzke hormak. Gelak ez leukieukko hormarik, izango ziren kristalerak, eta behar bada gelak nastatu egingo ziren. Anekdota gukidoaz, danetarik, gehienak oso onak. Anekdota txarrak, horrek gaztu egiten ditut, eta geditzen azulako esago zuekin. Zer, badago beste arro batzuk bizitza garrasteko, badago beste. Txarrik eman, ez neuko esan. Momentu txarra pasatzen duzu bizitzan, baina